Un segundo. Vale. Listo. Desconecto. Oso ondo, eskerrik asko. Sí. Zone dekote txateatekoa. Josuz, ia utxiker. Hori da. Norbaitek txateatu nahi badu. Bale. Ba, eguna ondan hori, Gatikako udaleko ekaineko, oiko bilkurari hasiera emango dotzegu, gai ordenaren lehenengoko puntua, akta ala onartzea, ala badagokio, bada zeu zer esateko honen inguruen, gure taldearen partetik, bai, onintzezuk nahi baduzu esan? Bai, nik ikusi dudana da, Iker, bidali dozun aktan, ni ez nau hori asistentzian pasadan hileko ohiko osoko bilkuraren asistentzian, eta bai egon nintzen. Vale. Vale. Orduan, ipiniko temen, egon nintzen falta da, hemen sartu, zinegotzien artean egon nintzen amizagatik sartu, eta akatsa zuzen. Vale. Eskerrik asko. Bai. Eskerrik asko. Vale, aurrera egingo dugu. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontu emotea. Honen ganean, ekaineko batzordean hitz egin genuen. Duda batzuk edo galdera batzuk egon ziren, eta horiek erantzun da geratu ziren, beraz, aurrerantza jarraituko dugu. Hirugarren puntuan, Gatikako udalako ondasun higiezinaren ordenantza aldaketa hasierakoz onartzea hala badagokio. 2017ko azaroaren 10ean egindako batzarraldian onartuta dagoen ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen dauen 8. artikulua edo 8. artikuluko 3. atala aldatzea proposatzen gendun batzordean. 8. artikuluko 3. atal horretan agertzen da hiri ondasunetan ezarri beharreko ondasun higiezinen gaineko zergako kargatasa katastroa kontuan izan da honako hau izango dela. Eta banatu egiten dugu zazpi talde edo talde batzuetan. Industria erabilerarako, eta honek kargatasa bat aukiko dau, merkataritza erabilerarako, eta honek bere beste kargatasa bateko, bizitegi erabilerarako, honek bere beste kargatasa bateko, eta beste erabilera batzuk, eta horrek bere beste kargatasa bateko. Orduan, proponi duten genuena batzorde beste multzo bat sortzea. Hau da, kirol erabilerako kargatasa bat espreski sortzea. Eta gaur egunean horrelako azpiegiturak beste erabilera batzuen multzo horren barne egongo litzateke eta bere talde propioa egitea da proposatzen genuena. Kirol erabilerako karga tasa bat, 0,01585-85-koa, hain zuzen ere. Hau holan izan da, diktamen bat egin genduen, Gatikako udaleko ondasun higiezinen zergaren aldaketa, zioen azalpena. Ondasun higiezinen gaineko zergaren ordenantzaren 8. artikuluaren 3. atala aldatzea proposatzen da. Orain indarrean dauden lau kargatasei hurrengo kargatasa hau gehitzea erabakitzen da. Kirol erabilerarako kargatasa 0,01585-85-koa. Diktaminatu egin zan eta emaitza izan zan 6 aldeko boto EAJ-renak eta Bildurenak eta kontrako boto bat GTI-rena. Beraz, diktamena aldekoa izan zan eta gaurkoan osoko bilkura honetan diktamen proposamen berbera jartzen dugu mahai gainean bozkatua izan dagian. Egunon, Joan Ander hemen dekogu. Beraz,
Parkatu garen geltxarren. Urgentzio bat okiot. Bozkatu aurretik, bai, Alberto? Txone? Jesus. Badago, ezta? Bai. Bai, guk aurrekoan diktamenari baiezko bozka eman genion, baina gero kontsulta bat egin dugu eta zalantza bat daukagu. Kirolekintzarako lekua izan da, hortik ateratzen bazaio atarramendu ekonomikoa, adibidez, hor baldin badago, ez dakit nola baiteko esango dut, ez zait ateratzen orain hitza. Esan dut, hortik, nahiz ezak kirola izan. Azon rekaudatorio edo lako zertzen nahi duzu. Hori da, baldin badago, ez dakit kategoria honetan lekurik eukiko lukeen edo ez dakit, hori argitzea nahi dut. Guztiz kontrakoa da, Alberto, gure asmoa. Proposamena horretara dator. Hau da, beste erabilera batzuetan, multzo horretan gehien bat sartuta dauzkaguna zera da, soloko apero eraikin hauek. Horrek oso eraikin txikiak dira. Beraz, daukaten karga tasa honekin, udalak jasotzen duena, ez da oso altua, baina kontrara, kirol eraikinak edo kirole funtzio hori daukaten eraikin horiek bai dira espazio oso handiak. Eta beraz, karga tasa horrekin eta katastroaren orain dela pare bat urte Bizkaiko Foru Aldundiak egindako katastroaren eguneratze horregaz, beraien ordainketa beharra, ez dakizen megaitik, baina hainbat handitu da. Hainbat. Beraien aktibidade hori arriskuan jarriz, daukaten karga hori oso altua da. Eta horretara dator beste multzo bat sortzea eraikin egokituta. Beraz, kontrakoa izango litzateke gutxiago ordainduko luke arduradunek. Proporzionalagoa izango zen. Hori ulertzen dute, eta okerrezpanago ipika baten adibidea jarri zen zera komisioan, bai? Baina ipika horrek negozio aktibitatea baldin badauka atzean, ja ez da kirol hutsa. Horratzean bestelako aktibitate bat badago. Eta holakoetan, ia uztargarri diren, zeinetara joko luken horrek, aktibitate ekonomikoa duen horretara, edo kirol grabamena jasoko lukeena. Hori da, daukagun zalantza. Zaldi berean, kirola sustatzeko ekintza bat bultzatzen da, baina gero bestetik... Bai, etekin ekonomiko bat ataratzen du, hau da, enpresak dira, baina erabilaren inguruan zailkatzen ditugu. Orduan, ze bestela, guk bestela gure beste proposamen bat edo izan alzan, dauzkagun multzoen artean karga tasa aldatzea. Baina hauek beste erabilera horren barnean daude, ez dute industria erabilerako irizpideak edo behar izanak betetzen, ez da ere merkataritzakoak, ez da ere bizitegikoak, beraz, beste erabilera batean hor totun revolutuma dago. Horregaitik, hoberena eta errezena ikusi genuen besterentzea. Bai, aktibidade ekonomika dana teukia. Orduan, eta honekin, jarraitu nahi dut, eta bada, gure asmoa ez dela, krisi egoera honetan, inoren aktibitate ekonomikoa oztopatu nahi izatea, ezta, baina hori da geneukan zalantza, bakaro. Baina, hori, egiten den erabilaren araberako, zera grabamena. Bai. Baina, hor, erabileraren zera horretan ere interpretazio ezberdinak egon daitezke. Zan nahi dut. Bai, baina guk aztertzen geundela baloratu genuen, bestelakoa esan ez, baina eta hauek ezin ditugu merkataritza erabileran sartu eta karga tasa hori aldatu edo dana dalakoa,
Gainera, karga tasa txikiago izan da, gainera, hori da, merkataritzan. horregaitik. Ez Vale. dauka enkajerik hor. Eta horregaitik, gure aholkulariek esan ziguten errezena edo arinena edo egokiena izango litzatekeela bere multzo propio bat sortzea. Dana dela bai egia da, eta naiz eta etekin ekonomiko bat atara nahi duten, eta bere helburu hori den enpresak izan, hauek kirolari lotuta dauzenak atikan, gero udalarekin eta herriarekin lankidetza handia izaten dutela, udalekuetan, jaietan, eta bar. Beraz, bueno, Bai, harreman berezi bat bai dago, helburu sozial horrekin. Hori da, udalekuetako txangoak planteatzen dira horretara, eta bai. Vale, guk aurreko zerari, eutziko diogu aurreko boskari, argipen hauek edo emonda. Vale. Oso ondo, Alberto, eskerrik asko. Vale, ofizialki bototara jarriko dugu proposamena, bale? Orduan, Bilduk baiezkoa esan du ja, GTIk ordezkaritzarik ez daukagu, eta EAJ? Bai. Aldaketa onartuta geratzen da, idazkari hau publikatu egin behar da, ezta? Bai, hori da. Bizkaiko aldizkari ofizialera bidaliko dugu bertan publikatu dadin, 30 egunez. Jendeak gura badaue iradokizuna reklamazioak egiteko. Ez badago reklamaziorik 30 eguneko epean, behin betikotzat onartutzat emango da. Eta gero, ondorio edo efektu dagokienez, aldaketa honen ondorioak indarrean sartuko dira datorren urteko urtarrilaren batean. Bai. Enpresa hauek datorren urtetik aurrera ordainduko lukete modu honetan karga tasa honegaz. Bai, hori. Eskerrik asko. Orduan gai ordenako 4. puntura pasako gara, Gatikako udalaren eta Bizkaitiken arteko hitzarmen markoa, Bizkaitikek udalei eskaintzen dituen kudeaketa sistemak jasotzen jarraitzeko. Alkateari botereak ematea hitzarmen hauek sinatzeko. Gai hau ere bai batzordean landu genuen, hemen duda batzuk egon ziren, nik bai galdetu egin dut beste batzuen artean eta bar, eta hitzarmenean gure hitzarmenean, herri bakoitzak hitzarmen ezberdindu baduka, badakizu esan azkenean, zera batzuk, kasillatxo batzuk markatu egin behar ziren, gureak dira, beraiekin ditugun zerbitzuak. Beraz, izango litzateke, berrestea zerbitzu horiek ematen jarraitzea. Guk ez dugu eskatzen barririk egitea, horiek dira guri eskaintzen dizkigutenak. Bai, Iker, horrela da, ez da, nik ere kontrastea egin dut. Bai. Argituta, diktaminatu egin genuen eta hau izan zen. Bizkaitik eta Gatikako udalaren arteko hitzarmena udal kudeak eta aplikazioak edukitzeko. Alkateari botereak ematea hitzarmen hauek sinatzeko. Bizkaitik eta, Bizkaitik denok dakigun moduan, Bizkaiko Foru Aldundiaren enpresa publiko bata, eta Gatikako udalaren arteko hitzarmena sinatu behar da, Gatikako udalak udal kudeak eta aplikazioak adibidez, errolda, sarrera erregistroa edo lizitazio elektronikoa aplikazioak eduki ditzan. Alkateari botereak ematen zaio mota honetako hitzarmenak sinatzeko. Komisio teknikoan egoteko ordezkari bat izendatu behar da. Eta diktamenaren emaitza izan zen aldeko botoak, 5 aldeko boto, EAJ eta 2 abstentzio, GTIrena eta Bildu. Beraz, aldeko diktamen. Eta hau ere bai, diktamen berbera bozkatzera pasatuko naiz, baina ez dakit norbaitek lehenago hitzartu nahi duen. Diktamen berbera bototara jarriko dugu. Bildu? Abstenituko gara. Komisioan azaldutako arrazoiak errepikatzea erabaki dugu, baina hor dauz, ondino zalantza batzuk baditugu eta hori dela eta abstentzioa. Eskerrik asko. Eta EAJ? Bai. Hartuta geratzen da. Bai, idazkari ados? Bai, lo único, horren hitzarmenean aipatu egiten da komisio tekniko bat. Oinarte alkatesa egon da, aurreko 4 urtetan alkatesa egon da komisio tekniko horretan, Gatikako udaleko ordezkari moduen, ordezkari bat izendatu behar horretan.
Vale. Problemarik ez badago, ni neu jarraituko dut ordezkapen gisa, ordezkapen lan hori egiten. Bai? Vale. Eta gai zerrendako 5. eta azken puntua, eskaerak eta galderak. Badago zeu zer komentatzeko? Alberto? Bai, nik bi puntutxu eta komisioetatik datozena, claro, komisioak ez dira igotzenak eta jasotzen da, baina ez dira igotzen, jendeak ezin ditu ikusi, eta gainera, nolabaiteko evoluzio bat izan du gaia komisioetan planteatuko bi galdera zuzen be, eta hemen komentatu nahi ditut, ezta? Lehenengo eta behin, gogoratuko zarete hori tximeleten oasia dala eta ez dala horre gendun zalantza, eta eman zitzaigun erantzuna. Hain zuzen be, zainketa ezin zitzaionez ziurtatu gune horri, erabakia izan dela berriro zerotik hastea, ezta? Bedarra mostea eta zerotik hastea, ezta? Claro, komisioetan aipatu zen, elkarte bat hartu zuela hori zaintzearen ardura. Guk ez genekien, ez geneukan horren berririk, ez genekien elkarte hori zein zan ere, ez genekien. Gero indagazioak edo, egin ditugu eta antza, bik edo hartu zuten hori zaintzeko ardura, ezta? Butroi bizirik alde batetik, eta eskolako hanpa, okerrezpanago. Hori Holanda? Holanda, ezta? Bai. Bale, eta bolondrez egingo zutela lan hori, ulertzen dugunagatik. Ez dago ezer sinatuta, ez dago komeniorik, ez dago halakorik. Motu propioz edo, bai. Orduan, holakoa gertatzen direnean, guk bai, nolabait esan nahi dugu, udalak duela azken ardura holakoetan, eta ikusita horren zaintza ezin zala burutu elkarte horien bitartez, ez dakite holakoak edo gertatzen direnean, tentu handiago zibiltzea, eta ez ustea hiltzen holako proiektu polita, ardura daukagunean, bai, orduan ezin dugula zentzu batean delegatu edo ardura jarri lan hori egin ezin dezaketen hoiengan, nolabait dejazio puntu bat egon dela, zentzu horretan, bai. Eta gero bestetik, badaukagu hor ondoan, adar multzo hori aziz joan dana, behitu, ez dakit, uste nuen igual San Juanetan edo zua emango zitzaiola horri, hartu duen itxuragatik, badakizu ezertaz ari naizen, ez da? Aparkaleko ondoko adarre metatze horri buruz. Eskonburrak ere agertu dira hor inguruan, gero garbitu egin dira, egia da, baina zeo zerre agertu da hor. Galdera zuzena da, ze asmo dago horrekin, zer egingo da eta nola kudeatuko da hori? Zer lurzoru horrek ze izaera dauka, udal jabetza du, baina horri ez dauka ezabortegi ez halako izaerarik, ez da, edo badauka, jakintasunetik ari naiz. Bai, lursail hori publikoa da, udalarena da, eta bertan ez orain, urte askotan zehar, ezberdinak eta batu egin izan dira, eta bertan apilatu. Zenolako erabilera duen gaur egunean rustiko edo lurlaua deritzona, urbanotik atarata dago, gure plan generala behin onartu eskero urbano barruan geratuko litzateke, beraz, erabilera edo konsiderazio hori aldaketa izango luken, baina gaur egunean rustikoa deritzona da, oraindik lursail urteetan zehar, dinodat bezala, udal langileek herri osotik jasotako erramak, bedarrak, bestelakoak, plastikoak, baita ere urte askotan zehar bertan batu egin izan dira, eta zuen egia da eta hori danotakigu, azken urteetan zelako bilakaera izan dugun danok modu ez bakarrik administrazioaren partetik baizik eta modu pertsonalean zaborrak modu egokian
kudeatzeko, beraz, horrek ez du esan nahi, ondo eginda zegoenik orain dela urte batzuk, gauzak erretzea, plastikoak erretzea adibidez, hartua daukagu, eta bestelako kudeaketa bat martxan jartzeko azterketak eta bar egiten ari gara, nekane Garmendia Zinegotza eta eraman batzordetik, nik uste dut laizter zerbait aurko moduan egongo garala, baina bai egia da, nik uste dut igual urtebete izango dela ja, edo ez dakit eraltzen garela, badagoela herri honetan baratzea deitzen den elkarte bat, produktu ekologikoei eta natura iraunkortasunari eta bar helburu duen elkarte bat, eta beraiek gurekin udal ordezkariekin batzar bat eskatu zuten gai honen inguruan hitz egiteko, eta guk hor konpromiso bat hartu genuen, berriro ere plastikoak bertan ez erretzeko. Ordutik hona, plastikoak nahiz eta lehenengo bertan batu, bastakit kanposantutik hartzen diren plastikozko lorak, edo plastikozko ontziak, edo nadalakoak, bertan batu egiten dira, baina gero desberdindu egiten dira, eta plastiko guzti horiek, edo kutsakorra den guzti hori, edo bestelako berziklatu daitezken beste guzti hori, gure brigadak gaien pabelloi ematen dute eta besterendu egiten dute gero dagokion moduan kudeatzeko. Eta hori, nahi baduzue, brigadako jefearekin edo brigada berberarekin hitz egin edo pabelloietara joango gara egun baten eta ikusiko duzue. Eta bestalde, bedarra eta ramakin egin genuena, izan zen, trituradora bat erosi nahi genuela, edo behintzat presioak eta barre begiratzen ariko ginela, baita ere mankomunidadearen bitartez, egiteko asmoa daukagu eta horrela bai trituradora bitartez, horrelako zaborrak danadalako residuak kudatuko genituela. Baita ere esan genien, eta ni hor zintzoa izan nintzen, esan nion behitu, hemen ohitura asko egonda bedarrei sua emoteko, eta ez dago debekatuta, eta batzutan bedarrei ere bai, sua emon bar badiegu, emango diegu, hori bai, dagokion baimena eskatuta aldundiari eta gauzak egin bar diren moduan. Bai, konpromiso hartu dugu, eta orain daukagun multzoarekin hori egingo dugu, hau da, trituradora bat alkilatu eta trituratu egingo ditugu, ondasun zabor edo ondakin horiei dagokien kudeaketa emoteko, baina inoiz, zuren bat egin behar bada bedarrekin, egiten jarraituko dugu, ze baimenduta dago, baimenduta ez dagoen zerbait. Beraz, zergaitik atzo ez zitzaion emon zurik, igual San Juana darako egokia izan daitekelo, San Juana da, edo zu publikoak ez zeudelako baimenduta. Eta terreno publiko batean, bart horreri sua emotea, izan alzalako dei bat, herritarrei dei bat, bertara batu eta joateko, eta etzegoen babes neurririk jarrita, eta ez ere kapazitatea dagozkien babes neurriak jartzeko. Beraz, hori ekiditzeko, ez aurretik erabakita geneukan, horreri ez hitzoiala zurik emongo. Orduan, baratzea elkarteak gaur jaso dut atzo idatzi bat sartu zuen, horren beldurrarekin eta bar, bai asua emongo bazitzaio, segertatzen dan zaborrekin, eraiek plastikoak dauzela eta bar esaten dute, orduan guk egingo duguna, izango da brigadarekin batu gara gaur goizan, nekane bera goizeko 8:00 brigadarekin, brigadaren arduradunarekin batzartuta egon da, eta begiratuko digu, plastikuren bat oraindik geratzen bada besterendu egingo dugu, baina konpromiso hori badago eta brigada egiten ari da, horrek ez du esan nahi zerbait hortik egon ez izatea, baina horregaitik gainera ez zaio sua emongo eta trituratu egingo zaio orain arte dagoenari. Hori da hartu dugun erabakia eta horrelako pausoak ematen zi beharra geneukan eta emongo ditugu. Hala ere horrek ez du esan nahi, eta nik hori argi geratzea nahi do, inoiz eseri zurik ez diogula emongo. Hau da, baimenduta dagoen. Eseri ez diogula zurik
Noizean behin, emon daiteke, ez zait okurritzen, baina arrazoi batetik edo. Baina plastikoa den guztiarekin eta bat, konpromiso hori bai daukagu, ezerretzearena, eta dagokion moduan kudeatzearena. Badinot, noizbait, zerbait, txartu urten daiteke, edo zerbait pasaina horretan gaude, bide horretan gaude. Eta gero tximeleten oaziaren, bai, pena handia. Butroi bizirik eta gehiagik Batikako guraso elkarteak kudeatzen espazioa, hitzarmenik ez dago, baina bai gure teknikarien bitartez eta barror beti harremana egoten da, zerbait behar izan dutenean ura zornitzea eta bar, udalak doan jarri egin die, panelak eta bar, elazioak egokitu dena dalakoa, eta bai egia da, azken aldi honetan pandemia dela eta ez dela, ezin izan mantenimendua egitera etorri, eta karo, bedarrak, udaberri etorri zitzaigun, bedarrak hasi egin ziren, inguru guztia oso zikin geratu zen, gero etxe bat dago bertan alboan pegatuta, horretako jabeak bai mantenurik ez dagoenean eskatu egiten duz, mantenua egiteko, soloari eta bar, eta momentu horretan, garbiketa orokorra egitea erabaki izan, gure teknikariek eta barritze egin dute elkarte haueko behintzat butroi bizirikeko ordezkariarekin, eta, horrela gehiago pasaren behintzat, aldez aurretik, gauzak hitz egin da, horrelako egoera batean aurkitzen bagara, pero dugu ez, biztan modu batean bideratzen badugu. Baina bai egia da baita ere, guk ez dakigula tximeleten oasi hori nola kudeatu, eskua sartzea inori ezer galdetu gabe, edo dakienari ezer galdetu gabe ere arriskutxeke, ze igualanka ere sartu daiteke, baina kontaktuan gaude, hitz egin dugu beraiekin gai honen inguruan. Harremana egon dela esan da, ez dut ulertzen Hiru orduan. hilabeteko, itxiune hori bageran gogua. Dinot, harreman hori egon da, ez dut ulertzen orduan butroi biziriken webunean agertzen den artikulua ez dakit irakurrita daukazuen, edo... Bai. Ez dakit horrek eman digu zer pentsatu, esan, hemen zer gertatzen da. Jaso ditugun bertzioak ezberdinak baitira. Nik uste dut txartu ulertu bat dela, eta nik uste dut pasadan udan ere antzeko zerbait gertatu zala, eta hor beraiekin hitz egin da eta bar, ebai genuen dana eta berriro hasi izan. Kurso hasiera dena berriro hasi izalako, txartu ulertu bat egon da, eta uste genuen bardin egingo genuela momentu honetan. Eta ebai eta gero hitz egin da butroi bizirikekin, eta barkamena eskatzen dugu publikokin, nik egiten dut, bilkura hau aprobetzatzen dute egiteko, baina intentzio txarrik ez da egon, eta bai egia da guk hor ardura bat geneukala, terreno publiko horrengan, eta etzegoela ingurua, etzegoela egoki. Hori horrela izan da, baina hartu eginda badago, bai parkamena eskatzen dugu hor. Ez daukagu inolako problemarik eta horrela da. Bai. Dauzeu zer gehiago komentateko? Leixuri, ni gauza bat, aktari dago gionez eta hori, guztiako aktar jungo dena. Uniko, ez dakize arazo dago amaiak, baina bosketetan ez da egon presente. Horan dinot, Albertoren, hemen orain badago presente, baina Albertoren boska bakarrik jasoko dut. Te he dicho que tenéis que descargar. Bai, Amaia, badeko zu zeu zer komentateko? Bez, entzute zue? Bai. Eske ordenador gailuan nik ez dakit gau lo de Zelanda, antenasko wifi edori, pues se nos ha ido, eta Araceli Inmobilia sartu naz. Eta ez teko... Bai, eske, claro, hori da, lo que tiene antenak hori deko parabolikak edorlan, pues no, joan da, eta no gauz hemen internet barik. Eta hori, Araceli deko Zoom sartute, eta justo sartu naz ideaz, eta keba, ez, eta hori, arazoa. Baina beste saldik ez deko zer esatera. Bale, oso ondo. Holan izan da, jakin zuen ustaileko batzordea ohikoa dan moduan egingo dogula,
Jarraituko badugun edo nolako distantziak edo babes neurriak sarrita ditugun, baina, bueno, hitz egingo dugu plenoaren, ez dakit plenorik egongo den, ez dakit oraindik plenorako punturik izango dugu, baina plenoa egon eskero idazkari epaik proposatzen zuen aldatzea, dataz aldatzea, orduan, bueno, batzordean bertan hitz egingo dugu, bale? Lehenengo aztertu, plenorako punturik badagoen, batzordea bai izango da ohikoa den bezala, nik uste dut uztailaren 14 edo izango dela, eta batzordean bertan aztertuko dugu, punturik balego plenorako noiz egin plenoa. Bai, kontu orokorra dekogu, Cuenta general. Puntua dago orduan, bale. Bakarra ere, baina bat badaukagu, bale. Batzordean bertan hitz egingo dugu. Mikel, egunon, ondo etorri. Mikel. Egunon, Mikel. Baina oraintxe bertan bukatu dugu plenoa. Ederto justo a tiempo. Benido denbora bat zabaldu guren eta naztein apurret, ez dakit. Berandu etornaz eta gero baina... Bueno, Iñaki etor da? Ez. Bueno. Venga, ume gaiago den. Iker kontu orokorrak aipatu ditu, baina aurreko batzordetan ere komentatu gendun Urondoko txokoaren eragiaren gaineko hausnarketa ere ordenatzarena, bai. Orduan, hori izan daiteke, bueno, batzordetarako behintzat... Bai, batzordera bai, baina ikusiko dugu gero hori plenora doan punten edo... Vale. Vale, hemen itziko dugu, bale? Ondanok eta disfruta hau egunez. Agur. Berdin, Venga, gero arte.